Susmorik eragin gabe eta ate nagusitik oine zaterata, IES egin du preso batek Bartzelonako la modelo kartzelatik. Presoak kontrol neurriak burlatu zituen aurrez aurreko baten ostean anaiarekin aldatuta. Elkarren artean zeukaten antza dela eta lortu zuten inor eskonturatzea. Gizona pakistangoa da eta urtarrietik zeraman prebentzioz kartzeleratuta indarkeria matxista leporatuta no se ha tipificado como algo Generalitateko barne kontseillariak esan du ez dela arriskutsua eta eskuadramosoak bere bila ari direra, emazteari babesa diote. Espetxe zerbitzuetako zuzendaritzak espedientea zabaldu du santzaileek kontrol prozeduran akatzik egin duten jakiteko. Kartzelako zesif sindikatuak salatu du, begiz egiten dutela arrasto digitalen egiaztatzea, ez dutelako baliabide teknologiko naikorik.